eta ongitorriak saio berri batera, gaur uztailak 17 osteguna bi elkarrizketa berri izango ditugu. Hemen platoan lehenengo Joseba Otanorekin egongo gara. Administrazioan euskeraz taldetik datorrena. Administrazioan euskeraz taldeak Nafarroako gobernuaren erabaki bat salatu du. Euskara merituan Nafarroako gobernuan marketina besterik ez lelopean. Eta beste alde batetik Nerea eta Oianekin konektatuko gara, Atortzu Rokeko antolakuntza kideak direnak. Badakigunez, datorren astean, uztailaren 24tik 27ra lakuntzan Atortzu Rokeko 30. edizioa ospatuko da, eta honen inguruan hitz egitera datoz. Baina bi elkarrizketa hauekin hasi baino lehen, goazen gure betiko edukia ikustera. Goazen orain gaurko efemerideak ikustera. 1932ko uztailaren 17an Altonako igande odoltsua izan zen Hamburgon. 6.000 nazik beren erakundeen legeztatzea ospatzeko manifestazioa egin zuten hiriko auzo nagusiki komunista batean. Poliziaren babespean zeuden nazien aurka egin zuten komunistek eta istiluak hasi ziren. 18 pertsona hil ziren. Egun berean, baina 1967ko uztailaren 17an, argiketari batek bizia salbatu zion elektrokutatu zen lankideari eta biziaren musua argazkiak jaso zuen unea. J.D. Thompson izeneko langilea ikus daitezke ahoz ahokoa egiten buruz behera zintzilik dagoen Randall Championi lankideari. Bigarren hau konorterik gabe erori zen elektrizitate aria ukitzean eta Thompson lankidea laguntzera igo zen. Medikuak iritsi bitartean artatu izanak bizia salbatu zion. Rocco Morabito argazkilariak Pulitzer saria irabazi zuen argazkiarengatik. 1970ko uztailaren 17an, Manuel Andueza Elizalde beratarra hil zuen Guardia Zibilak Donostiara bidean zela. Errepidean istripu bat izan zuen beste auto batekin eta gidariarekin kontuera lagundugarrian konpontzen ari zela Guardia Zibila iritsi zen. Poliziek eztabaida bat hasi zuten eta Anduezari 3 tiro jo zizkioten bularrean, lekukoek kontatu zutenez. Eta bukatzeko 1975ean, Joane Pitrau hil zen laborari menditarrak esnalazari zituen lider zuberotarra. Joane Pitrau hil zen laborari menditarrak esnarazi zituen lider zuberotarra. Mendialdeko nekazaritza aztertu zuen, bai eta ura hobetzeko proposamenak egin ere. Nekazariak batzea lortu zuen eta laborantzaren bizi berritzea sustatzeko eta etxaldeak modernizatzeko borroka giratu zuen. Goazen orain gaurko egunkarien azalek zer dioten ikustera. Egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Gorenak Nafarroako gobernuak sortu zituen 352 irakasle plazak babestu ditu. Steilasek aurkeztutako errekurtsoa etxe zitu eta azaldu du Nafarroak baduela lanpostu horiek formalizatzeko eskumena. Bere ustez, plazak ez dira automatikoki estatuko irakasleen kidegoetan sartzen. Erabakiak amaieran eman dio urtebeteko polemikari. Argazki nagusiko titularrean, abere batek armaietara salto egin du kadreitan. 3 ikusle zauritu dira. Hori koloreko berrietan alde batetik Areso aldetikera edo aldetikora. Beste alde batetik Osasunak kolore berdea berreskuratu du. Jarraian, Jan Urban Poloniako hautatzailea. Goiko berrian Montoro ministro oia enpresei mesede egiteagatik inputatuta. Eskuineko zutabean batetik Nafarroako asteburuko danak 11.500 hektarea landatzen du. Bestetik Israelek Siriako gobernuaren helburuak bombardatu ditu Damaskon.
Azkenik Maria Goiriezelaia antzerki jaialdiko zuzendariak arabera. Herri berri sortzaileen familia etxea da eta abia da. Diario Navarra egunkarian honela dio lerroburu nagusiak, Auzitegi Gorenak Nafarroak sortutako paiko 352 irakasle plazak babestu ditu. Justiziak ziurtatzen du erkidegoak baduela horiek ezartzeko eskumena. Auzitegi Gorenaren epaia jipoia da Esteila sindikatuarentzat. Argazki nagusi bezala, zezenak jaiak ospatzen dituen kadreitako armaietara salto egin eta bertan zeuden guztiak ihes egitera behartzeko unean. Kadreitako zezen batekin izua, hau irakur dezakegu titularrean. Habilitasko Arriazu ganadutegiko kapoi batek armaira salto egin eta 2 gizon zauritu zituen. Eskuineko aldean belateko obraren kostuaren igoera 8,5 milioi ingurukoa izango da. Goiko aldean dauden berrietan batetik jaiak Irurtzun, Ezkarotz eta Iturmendin. Bestetik San Ferminetako turistak. Amaitzeko Atletiko bete-betean sartu da Arisoren fitxaketan. Gara egunkariaren titular nagusian, lakuak elkarrizketarako deia egin du gutxieneko soldata bat adosteko. Azterlan baten arabera, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako gutxieneko ordainsaria 1.268 eta 1.385 euro gordin bitartekoa izan beharko litzateke 14 ordainsarietan. Argazki nagusiaren titularrean, jendarte misogino baten jokaera ankerra argitara. Irlandako Tuam herrian 1925 eta 1961 urteen artean, ama ezkongabeak baztertu haien haurtxoak baldintza penagarrietan hiltzen utzi eta gorpuak fosa septiko batera bota zituzten. Erdiko Berrian euskararen erabilerari egindako beste astindu judizial bat. Eskuineko zutabean batetik Iñaki Irriondoren analisia dugu. Aldebiko batzordeak ziklo berri bat eskatzen du. Bestetik Iker Aranaren arabera, ertzaintzaren pilotakada batek zauritu zuena, lasai geuden eta bat-batean tiro egin ziguten arrazoirik gabe. Bukatzeko Israelek Damasko bombardatu du eta drusoak erabili ditu kaosa zabaltzeko. Berriaren titular nagusian Espainiako Auzitegi Gorenak berretsi egin du udalek ezin dutela euskara lehenetsi. Epaiek ontzat jo dute EAEko Auzitegi Nagusiak udal legearen dekretuko hainbat artikulu baliogabetzeko emandako sententzia. Gorenaren arabera hizkuntza koofizial bat lehenestea koofizialtasuna urratzen du. Argazki nagusian Ursula von der Leyen Europako Batzordeko presidentea atzo Bruselan. Titularrean aurrekontu malgu eta simplifikatuak Europar Batasunarentzat. Ursula von der Leyen Europako Batzordeko presidenteak sakoneko aldaketak proposatu ditu 2028-2034 aldiko aurrekontuetarako. Goiko aldean harrika da, teknoa arautik kanpo. Beheko aldeko berrietan, batetik Patxi Zubizarretak irabazi du Eusko Jaurlaritzaren eta BBVA Fundazioaren Xabier Letebeka. Bestetik Araba, goraldia kamustuta. Jarraian Baionako eguneko harrera zentroa etzi dute, higiene eta lanbaldintza txarrengatik. Bukatzeko immigrazioa zailtzeko eta kanporatzeak errazteko lege erreforma bat onartu dute Portugalen. Euskal Herria Irratiari dagokionez, titular nagusian, aurre akordioa erdietsita eskirotzeko BSH abenduan itxiko dute. Bilera akigarria izan zuten atzo eskirotzeko BSHko lan batzordeko kideek eta multinazional alemaniarraren zuzendaritzako kideek. Akordioa lortu zuten UGT, Komisiones Obreras, ATIS eta Solidarik, eta ez zuten mahai gainean jarritakoa onartu LAB eta ELAK. Nabarmena da, abenduaren 31 arte eutsi eginen diola lantokiak jardunari eta zenbait kalte ordain hobetu egingo dituztela azkenenko koltsuta bileran. Goizaldeko ordu bietan amaitu dute bilkura. Eskuineko berrietan, Goikoan Arantxa Gamioi Igoa harrera familientako ama dena, 15 egun gutxiagoz egonen dira haur sahararrak gurean traba burokratikoak tarteko. Horkoienen zain izaten dituzte 100 haur sahararrek bihar Nafarroako harrera familiak. Luze eginda aurtengo itxarolaldia traba burokratikoek atzeratu egin baitiete umei oporrak bakean programaren bidez lehenago etortzeko aukera.
Abuztuaren 31 arte izanen dira gure artean. Saharan biltzen ari diren temperatura altuei aurre eginen diete eta gure artean uda xamurrago pasatzeko aukera izanen dute. Adierazi du Arantxa Gamio Igoa Saharaztan taldeko kide eta harrera familiako amak. Bekoan, goi mailako zikloetan izena eman duten ikasleen herena kanpoan geratuko da. 6.400 pertsonak eman dute izena lanbide heziketako goi mailako eskuragarri dauden 2.880 plazetarako. Erdi mailako zikloetan berriz herena geratu da kanpoan. 4.300 pertsona baino gehiagok eman dute izena eta 2.950 plaza daude. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala orain Joseba Otanorekin gaude, administrazioan euskaraz taldetik datorrena. Kaixo, zer moduz? Ongi erran behar, bai. Sanferminak eta ongi? Bueno, ni lasai pasatu ditut. Egun luzeak dira, baina ja bukatu egin dira, ez? Bai, ja beste normaltasun batean, ez orain udako lasaitasunean, eta baina, Primeran. Eta, hemen zaude, gainean Ana Oiok, Nafarroako gobernuak, iragarpen bat egin zuelako, ez da? Azaldu dezakezu pixkatxo bat ze iragarpen egin zuen? Bueno, meriten dekreto egin zuten, azaroan, eta gero, zehaztu behar zuten, zein lanpostutan baloratuko zen euskara merito moduan. Eta ekainean ja iragarri zuten, 8.018 lanpostutan izango dela, teorian, irakasleak kenduta, postueneko 45ean. Baina, iragarpen horren atzean, badago beste zerbait, hain baikorra ez dena. Eta, zer da? Zer da, hor datzean dagoena. Bereizi behar dira, deialdi irekiak eta barneko deialdiak. Deialdi irekietara, aurkez daiteke edonor, administraziotik kanpoko jendea aurkez daiteke, posto finkoa lortzeko, edo zerrendetan sartzeko, edo bestela barne deialdiak, hori postua zigotzeko, leku aldaketetan, edo agian buruzagitza bat lortzeko, ez? Hori gara oposaketen inguruan, ez? Hori, deialdi irekietan egiten dira oposaketak. Bakarrik egiten da oposizio lehiaketa osasun bidean eta foruzaingoan. Eta orduan bai, hor puntuatuko da, baina gainontzeko departamentuetan ez. Barne deialdietan bai, orduan alde horretatik berak egia erran zuen. Baina administrazio euskalduntzen da jende berria sartzen denean. Eta orduan puntuatzen ez baduzu, azkenean nolabait da, nolabaitu iruzurraz, ematen du gauza bat, baina benetan ez dago aldaketan dirik. Postu finko bat daukaten pertsona horien oposaketa, barne oposaketa edo barne deialdi horietan, bai baloratuko dela, ez? Bai, izan daitezke leku aldaketak, izan daitezke maila zigotzeko lehiaketak, edo buruzagitza bat lortzeko, ez? Aukera baldin badute, puntatuko da, 2,8 osasun bidean, baina maila zigotzeko lehiaketan edo buruzagitza lortzeko lehiaketetan ez dago zehaztuta zenbat. Gehienez hori 2,1 edo 2,8, baina esan daiteke gutxiago, baina bakarrik horietan. Gero sartzeko ez da puntuatzen da osasun bidean eta foruzaingoan, baina kontxa beste mundu bat da, ez? Baina gainontzeko departamentuetan erabiltzen da oposizioa, orduan non dago aldaketa. Eta hau Nafarroa osoan berdin izango da, edo dependez zonaldetan, zonalde mixto euskaldunean, ez euskaldunean, zakit aldaketak egongo diren, ez? Bueno, sartzeko deialdietan, oposizioa egiten denean, berdin da zein eremutan. Eremu euskaldunean ez dute betetzen legea, gutxienez
puntuatu behar da euskara merito moduan, baina hala ere, legea urratzen dute eta kitxo ez. Eta, ja, osasunbidean eta foruzaingoan, orduan, eremu euskaldunean puntuatzen dute, nolabait ongi, eremu euskaldunean ez dute puntuatzen, frantsesa eta alemana bai, eta inglesa, eta eremu mistoan, postu batzuetan, baina lehen 2007ko epaiaren aurretik baloratzen zen osasunbideko lanpostu guztietan, euskara, eremu mistoan. Eta orain guztietan ez, orduan baikortasunik ez dago. Eta eremu mistoan, adibidez, zeren arabera puntuatzen da, zeren arabera ez, nork erabakitzen du hori? Bueno, egin dituzte txostenak departamentuetan, eta nolabai jendearekin harremana baldin badago, orduan puntuatzen da. Hori da, izan da, irizpide nagusia. Hori jarri da, baina kontua da, Ana Ollok aipatu zuena, sartzeko oposizioa erabiltzen dela, ez osasunbidean, ez foruzaingoan, baina gainontzeko departamentuetan bai, eta oposizioa erabiltzen denez, hori ez da euskara puntatuko. Horien arte bezala. Eta gainera, parlamentuak onartu du, hemendik aurrera, osasunbidean ere, oposizioa erabil daitekela. Orduan, agian osasunbidean ere, oposizioa erabiltzen denean, euskara ez da puntatuko. Eta eskubide urraketa honek, ze suposatzen du euskal zaleen ontzat? Bai, zer gero arreta ez dugu jasotzen euskeraz, ez? Ematen du, gaixori baldin bagaude, gutxienez zertxoe puntuatzen da osasunbidean, beste gauzetarako, orduan ja ez duzu eskubiderik, ja, suposatzen da ja osasuntxu zaudela, orduan erabile gaztelania. Eta, puntatzen da oso gutxi. Profiletan orain izan da aurrerapena, 258 lanpostu gehiago izanen dira, ez? Baina, deialdiak egin arte, gora berbera da, ez? Normalean, gaztelaniaz jasotzen du arreta, hori da egia. Eta hori adibidez, bakarrik da osasun fisikoan, ez? Adibidez, osasun mentalan, zer gertatzen da, ezakit psikologian ere baloratzen den, ez? Gainera... Hori da osasun bidea, eta medikoen aldetik, ez dakit zehazki zein postu diren, baina... Zehazmeatzen ez dakit, ez? Lehen eremu mistoan postu guztietan eta orain guztietan ez, agian baliteke. Puntuatzea mediko postuetan berdin da osasun mentalean edo beste zertan. Gutxi, puntua da osasun bidetik kanpo ez dela puntuatuko, ez? Foruzaingoan bai, baina gainontzekoetan ez. Eta zergatik uste duzu egin dutela iragarpen hau, gero benetan ez baldin bada bete behar? Bete behar da osasunbidean. Osasunbidean bai, nolabai, lehen puntatzen zen eremu mistoko lanpostu guztietan, gero iritsi zen epai hori, nolabai aurreko dekretuko puntua baliogabetzen zuena, orduan eremu mistoan puntuatzeri utzi zitzaion, eta orain, aukeratu dituzte postu batzuk, eta horietan bai puntuatuko da. Baina, ez bada zehazten, sartzeko deialdietan, oposizioa erabiltzen dela gehienetan eta oposizioa denean euskara ez dela puntuatzen, nolabait ematen du irudi bat, gero erreala ez dena. Eta ze intentzio uste duzu daudela honen azpitik? Honen azpitik da irudi bat ematea eta benetan pentsatzen dutena da administrazioa elebakarri izan behar duela gaztelaniaz, eta kitxo, horrezagatik erabiltzen da oposizioa, eta, eremu euskaldunean zertxoa gehiago, osasunbidean puntatzen da zertxoa, ez da benetan dena ongi antolatzen, badago, neurri txiki batzuk, baina, haie pentsatzen dute gaztelaniarekin dena nahikoa dela eta kitxo ez. Eta guk zer egin dezakegu honi aurre egiteko? Lehenengo gauzak garbi utzi behar ditugu, ez? Ez pentsatu, horren hasiko direla puntuatzen euskara, ez da puntuatzen Nafarroako gobernuan. Udal batzuetan, bai, eremu mistoko udal gehienetan, bai, puntuatzen da euskara, edo puntuatu da horien arte, ez? Eta Nafarroako gobernuan ez da puntuatzen, bial horretan bakarrik, eta kitxo, ez? Eta,
bueno, gero, nolabait, ongi geratzeko eta bar, baina iragartzen dute horrela, lanpostuen erdiak eta bar, baina deialdi irekietan, bi departamento kenduta, euskara ez da puntuatuko. Eta ausalatzeko ezakit zerbait prestatu zuen taldetik, beste talde batzuekin jarri zareten kontaktuan, ezakit. Bueno, bestera ja mugitu beharko genituzke, alderdia batez ere, eta bueno, pentsatu, nola den egoera, iragarpen hori egin, baino egun batzu lehenago, 19 deialdi atera zituzten, 1016 lanpostu betetzeko administrazioan, eta denako posizio bidez. Osea, ez dago aukerarik. Bueno, hor, osasunbidea sendeitzailea, dena, funtzio publikoak egiten zituen, deialdi horiek, dena, eze puntuatzen euskera. Pero ja ikusiko dugu nola egin, elderdiekin, bueno, ikusiko dugu. Eta adibidez, eaen, badakizuen nola dagoen kontua, hobeto dagoenez? Hobeto bai, ze, bueno, badago hizkuntza-eskakizunak, ez, lanpostu gehienetan, ez guztietan. Bueno, hor erabiltzen dute truko bat hori da derrigortasun data. Derrigortasun data, agian 2006ko urtarrietik aurrera derrigorrezko izango da lanpostu horretan euskara jakitea. Baina deialdia ateratzen badute horretik alferri da, ez? Baina, bueno, gero arazoa dute epaileekin, baina euskara merito moduan puntuatzeko arazo gutxiago. Pero ere badago arazo bat, ze eskatzen dute B2, ez? Horretan, baina, klaro, B2 bizitza osorakoa da. Ateratzen baldin baduzu oposek eta 20 urterekin, 25 urterekin, eta gero 50 dituzu, bai txapa daukazu euskaraz dakizula, baina agian ez baldin baduzu erabiltzen euskara bizitza osoan zehar, ez? Bueno, bakoitze bere historia izanen du, baina, bueno, hori praktikatu egin behar du, ez? Nolabait, jendeari hasten bazaio euskara, baina, bueno, administrazioan harreman izango du jendearekin, eta, bueno, erabiltzen badu, dena den gerta daitezke horrelako kasua, baina ez dut uste hain normala direnik. Bueno, Joseba, ja ez dago galdera gehiagorik, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzu, jendeari zerbait esan, ez dakit. Bueno, zerbait gehiago erran, bueno, agian merituen dekretuaren inguruan ez da gehiagi zabaldu, baina hor mugatu dute euskararen puntuazioa udaletan. Eta hori atzera pauso handia da. Hori da. Bueno, zuri eskerrak eman, gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta ea ez dakit hor soluzioren bat bilatu ezakegun. Bueno, beti presioa, borroka, bueno. Eta bitartean borrokan jarraitzeko. Bueno, mila esker. Vale, agur. Kaixo, lehen aipatu bezala orain Nerea eta Oianekin gaude. Kaixo, bikote, zer moduz? Kaixo. Egunon. Ongi hemen laguntzan lantalan. Bueno, aurten Atortxurrokeko 30. edizioa ospatuko da, ez da, lakuntzan, 24tik 27ra. Bai, aurten izanen dugu lakuntzan 30. atortxua, eta azkenekoa izanen da ere, eta esan duzun bezala, hemen heldu den, hemendik 2 asteburutara izanen dugu, eta etortzen zareten guztia gozatzeko aukera izanen duzu. Eta noiztik, atzera begiratzen badugu, noiz egiten hasi zen, eta zergatik hasi zen pixkat hau egiten, nola antolatu ziren lehenengo Atortxurrokak? Bueno, lehenengo edizioa 1989an antolatu zen, nabari zelako behar bat zegoela, garaian behar bat zegoelako, eta horri aurre egiteko kontzertu bat egitea erabaki zen. Zegoen beharra zen preso eta errepresiatu asko zeudela, eta haien familiek ere dispertsioaren biktima zirela orduan, haiei laguntzeko eta
haien aldeko aldarria egiteko atortxu egitea erabaki zen. Eta tamalez egoera hori demoran luzatu zen, eta gaur egun arte ekitaldia, jaialdiak, edizioak egiten egon gara. Eta, nolakoak izan ziren lehenengo jaialdi horiek, eta nolakoa izan da pixkat bilakaera? Bai, harreraren aldetik, antolakuntza... Bai, gauza asko bezala ez, txikitik hasi zen atortxu, arduradun gutxirekin, frontoi txikietan, eta amaiera izango da, handia ez, lakuntzan, eta baita ikusi da bilakaera hori egon dela. Gero eta espazio handiagoak bilatu behar izan ditugula atortxu bezala, erantzuna emateko gero eta gure gana edo etorri nahi zuen jende guzti horri espazio bat eskaini ahal izateko, eta hori ere erantzun da gero eta lantalde gehiago eta arduradun gehiago, eta lantaldeen barnean ere gero eta jende gehiago gaudera lanean. Eta, badakigunez, urtero Tarrabian egin da neguko edizioa, baina 5 urtero hemen lakuntzan egin da egun batzuetako jaialdia. Zergatik hasi zen luzeago den edizio hau egiten? Amargarren, 20. eta 30. edizioak lakuntzan egin dira. Gu 10. egitera gizenean ez geunden, baina suposatzen dugu zenbaki borobil hori iristen zela ikusita, antolakuntzatik erabaki zela pixkat edizio berezi bat egitea, eta horregatik edizio asteburu bat hartzen duen edizio bat egiteko kanpalekoa behar da, jendeak lo egiteko eta orduan espazio gehiago zeukan toki bat bilatu zuten, eta lakuntza suposatzen dut ere pixkat Euskal Herriko erdigunean dagoelako, horrek ere lagundu dezakela Euskal Herri guztiko jendea gerturatzera. Orduan pixkat ere erraztasunagatik. Eta 20. eta 30. Lakuntzako herriak eta herritarrek oso ongi hartu gaituztelako beti, eta suposatzen dut errepikatzeagatik horrela egin dela, eta horregatik erabaki zen ere azken hau hemen egitea. Hore ere, COVID-aren ondorioz ezin izan zen egin, ezta? Eta Tarrabiara desplazatu egin zen, eta kanpalekurik gabe egin zen. Horretan nola moldatu egin zineten? Tarrabiako izan zen ere, etzelako 10 joaten diren urteak edo. Zeren 10 joaten diren horiek bai egin direla, digamos, lakuntzan, eta hori izan zen, berez, 26. edizia izan zen, 25. egin behar izan zelako online, eta pixka bat izan zen, erantzun bat emateko ere, horreko urtean egin ez izan horreri, eta baita ere, 25 ezen egin, 26 uste genuen ere pixka bat borobilagoa dela ez, 5 ere, eta ez dena kanpalekurik egon, esan duzu bezala, baina hori, lana suertatu zen, edo bazegoen lana, zere Malenoianek esan duen bezala, gero eta egun gehiago, gero eta lan gehiago dago, eta gero eta pertsona gehiago behar dira ere lan horiek aurrera atera izateko. Eta egia esan polita izan zen erronka, eta gustora ere hartu genuela, nik uste dut, pandemia eta gero hainbeste gauza egin gabe geratu ginenez, oso gotxo hartu genuen guk atortxo antolatzea, eta jendeak ere oso gotxo hartu zuen ere atortxu gozatzeko aukera ere izateko egun gehiagoz, eta beste ez, giro beroago batean ere edo goxiago batean. Eta, hainbeste denbora atera gabe eta nola erantzun zuen jendeak? Jendeak atortxun beti ongi erantzuten du. Tortzen dena kontzertu edaz disfrutatzen du, ongi pasatzen du, eta askok ere haien ekarpena egiten dute txanda eginez, orduan, esan nuke, urte hori oso polita izan zela ere, edizio hori. Eta hurrengo astera begira nola antolatu zareten? Hasi zineten uia antolatzen, nola moldatzen zareten, imaginatzen dut lantalde ezberdinak osatzen dituzuela, Tarrabiarako baino gehiago, ez? Bai, aurten egonen direnez zerbitzu gehiago edo, akanpalekoa, furgo parkina, dutxak eta olakoak,
sortu behar izan dira ere lantalde berriak, beharra hogei erantzun bat emateko, eta baita ere, hogeita hamargarrena antolatzen ja hasi ginen, 29arekin batera. Honen jarraitu du, baina egia da bereziki lantalde batzuk, esnatoki azpiegitura, komunikazioak eta beste batzuk ja, 29arekin batera ja, esaten den da, dela 29 eta 30 prestatzen kasi aldi berean. Eta laguntzako jendeak nola erantzuten du? Ez dakit, beraiekin jarri zareten kontaktuan eta haiek ere parte hartzen duten, ez dakit antolakuntza honetan, ez? Bai, bueno, herritar asko lagundu gaituzte. Asko haien larreak utzi dituzte kontzertugunerako eta parkalekuetarako. Eta horretaz gain ere lanarekin laguntzen gaituzte. Dago ere jubilatu talde bat otorduak prestatzen dizkiguna eta eskerrak ere eman nahi dizkiegu. Beti janari oso ona prestatzen dutelako. Eta gero egia da ere sortu direla, lakuentzarekin bildu zen atortxo edo, galdetzeko eta pixkat hitz egiteko haiekin udako hau egiteko. Eta bilera horretatik edo sortu ziren batzorde batzuk, tarduan gaude lantalde batzuk dituztenak refortzua bezala edo batzorde batzuk sortu direnak herri mailan, trafikoa, gune segurua, azpiegitura eta denda uste dela. Daude herrikoak direnak edo ingurukoak diren pertsonak laguntzen ari dietenak, ari gaituztenak, beste zama horiek edo beste lan horiek egiten ere eta sartu dira gure lantaldeetan eta lantaldeko kideak bezala ari dira gurekin lanean. Eta txandei dagokionez nola zoaz, ez dakit denak beteak dauden, ja hurrengo astean hasiko da, ez dakit nola edo azkeneko gauzatxoak betetzeko dauden oraindik? Txande ongi doa, baina oraindik ez dugu behar ditugun txanda guztiak bete eta deia egin nahi dugu oraindik apuntatu ez den jendeari jakin dezala bere aukera duela Tortxu barrutik ezagutzeko eta bere ekarpena egiteko txanda baten bitartez. Orduan, mesedez, oraindik ez bazarete apuntatu izena eman txandetan eta gure web orrian dago informazio guztia txandetan apuntatzen. Adibidez, txanda mota daude, badakigu hor barran egoteko, ere atarietan, ez? Bueno, dena horretaratzeko behar dira txandak, jendea heltzen denean sarrera hartzeko, behar dira txandak, sukaldean ere behar dira txandak, atortxua gune seguruagoa izateko edo behintzat ematen diren erasoei alden eta erantzun hoberen emateko ere txandak behar dira, trafikoak kudeatzeko txandak behar dira, eszenatokietan txandak behar dira, dirua trukatzeko txandak behar dira, segurtasuna, antipanikoan denak behar dira, dira txanda asko, eta bueno, atortxu da, askotan esan dugu ez, auzolanean egiten den elkartasun keinu bat edo kontzertu gune eta olako gune bat, eta orduan uste dugu ere, Oianek esan duen bezala, atortxu barrutik ezagutzeko eta aukera oso polit bat da, eta zabakarrikola esateko jendea animatzeko, giro polita egoten da, eta gurekin txanda egiten duten guztiak oso ongi zaintzen ditugu, eta naiz eta izan bero azpian egon, izango dute hobeki egoteko saiatuko gara aliketa gehien zaintzen, edo gaueko txandetan ere saiatuko gara aliketa hobekien zaintzen, atortxuri bere denbora eskaini nahi dion horreri atortxo horrera ateralizatu. Orain, erasoak komentatu dituzula, espero dugu ez gertatzea, baina ez dakit protokoloren bereziren bat antolatu zuen egun hauetarako, ez? Bai, atortxu hogeitik badaukagu erasoen prebentzioa eta erantzuna emateko protokolo bat. Eta bertan hori, saiatzen gara beti indar gehien jartzen edo indartzen prebentzioaren zatia, azken finean uste dugulako hori dela bidea saiatzea prebentzio hori egite, sentsibilizazio hori, eta horretarako horretik ari gara sare sozialetan mezu batzu bidaltzen,
egunean bertan ere apaingarriak edo egongo dira gauza horiek sentsibilizatzeko edo lantzeko, eta baita ere baliabide ezberdinak izango ditugu, eta brigada batzuk egonen dira sentsibilizazio lan horiek egingo dituztenak jaialdian zehar, eta gero ere, esan duzun bezala, gertatzen baldin badira erasoak, badaude salatzeko puntu ezberdinak, peto more batzuekin identifikatzen direnak, ikusgarriagoak izateko edo pixka bat laguntza hori behar duenari errazteko identifikatzeko, eta gero gaude lantalde bat telefonoaren atzean, eta zerbait gertatuko balitz hartuko genuke, eta beharrezkoak diren erantzunak edo emanen ditugu. Bueno, espero dugu behar ez izatea. Eta aurtengo edizio, esan dugun bezala, azkenekoa izango da. Ez dakit zerbait berezia prestatu duzuen aurtengo edizio honetarako? Orokorrean, 30. edizioa aurreko baino kontzertu batzu gehiago egongo dira, eta agurraren berezitasuna ikusiko da ekitaldian, ez? Igande eguerdian ekitaldi nazionala egongo da, atortxune ekitaldi nagusia, eta bertan izango da pixkat aurtengo eta agurraren azalpena edo pixkat agurraren erakusketa edo hor islatuko da. Ere, ikusi dugu aurrentzako eskaintza handitu egin dela, ez da? Bai, aurten jarri dugu umeentzako gune bat edo, eta pixka bat hori erantzuna emateko ere, atortxuari agurra emateko etorri nahi diren familiei, edo hori, lehenengo aldiz ezagutuko duten txikitxoiei ere erantzuna emateko, eta orduan sortu dugu herritik gertu gune bat umeentzako edo txikientzako eskaintza berezia izango duena, baita ere atortxuz gozatu ahal izateko beraien interes eta beharrezatik. Beste edizioetan nabari izan duzue horren falta? Azkenean musika jaialdi bat gara, orduan, eta edizio normaletan gaueko arratsaldetik hasita eta gaueko ordutegia dugu, orduan normalena ez da umeak etortzea, baina bai aurra ikusten genuela edizioa hau udan izan da asteburu oso ostegunetik iganderako egutegiarekin, posible zela familia batzuk animatuko zirela egun pasa edo baita ere asteburu pasa, orduan horregatik pixkat behar hori aurre ikusita saiatu gara familientzat ere aukera hori eskaintzen. Gero ere azoka bat antolatu duzu, ez da? Bai, igandean izanen dugu sortzaile ezberdinekin sortu den azoka bat, eta itxi dira edo izena emateko aukera, baina nahiko gogotsu hartu dute sortzaileek hemen parte hartzeko interesa edo, asko eskaini dute edo erakutsi digute, eta izango da polita ez amaiera emateko azken eguna, eta gainera herri erdian edo izanen da, eta polita izango da ere, beste eskaintza bat ematea ere atortxu honetan. Eta eremuaren aldetik, ezakit betiko eremuak hartu dituzuen, edo handiago egin duzuen? Eremuak izango dira, 20. edizioko berdinak edo, orokorrean gure montaje izango da 20. edizioko montaje berdina. Egongo da kontzertu gune nagusia, Beriain gunea ditzen dioguna, Beriain mendia horratzen dago kalako. Horretaz gain ere izango dugu naizgunea, bertan naizek egitarau propio bat antolatu du, txaldi batzuekin eta kontzertu txikiren batekin. Eta gero, kanpalekua ere hor naizgunetik dauka sarbidea, furgoneten aparkalekuak aurtengo ediziorako asko handitu da kopurua, orduan beste toki batera mugitu ditugu 20. edizioarekin alderatuta, baina herria inguratzen egongo dira aparkaleku hauek. Eta gero herriko eszenatokia ere, herriko gunea badago beste eszenatoki batekin. Orduan, egitura montaje aldetik oso antzekoa da
dutxak bai aldatzen dira pixka bat lekuz, eskaintza zabalagoa eman ahal izateko, eta gero ere, hori lehen aipatutako aurren txoka orain arte ez dugula izan, baina bienek esan duen bezala besteak 20garrenaren nahiko antzeko bai. Eta kanpatzeko lekua nola antolatu duzue? Edo ezakit iristen den heinean jendea antolatuko duzue bertan? Bai, hori da, 23 jaialdia, 24 hasten da, baina pixkat azken lehenengo eguneko pilaketak ekiditeko, erabaki genuen kanpalekua egun bat lehenago irekiko genuela. Hortaz, 23 arratsaldean, arratsaldeko 5:00 9:00 egongo da aukera ere nahi duena bere pultsera lortzeko eta kanpalekuan edo furgo aparkaleku edo autokaraban aparkalekuan sartzeko. Horrela pixkat azken lehenengo eguneko masifikazioa ekiditeko. Eta, utzi dugu hoberena bukaerarako, ze eskaintza musikal daukagu aurtengo edizioan, zenbat talde datoz, eta pixkat igual komentatu talde baten bat. Talde bat, ez da lehenengo aldia hori galdetzen diguten, baina ni ez nahi sartzen talde batekin geratzeko bakarrik. Baina ehun talde inguru, ehun talde egongo dira, gure golta gainean, eta oso pozik gaude lortu dugun kartelarekin, ez da erraza horrelako datetan, horrelako talde guzti hauek lortzeko aukera izatea, eta ez dakit zu ausartuko zinateken batekin geratzen. Ez, azken fian ikustez, saiatu dela alik eta ez eskaintza zabalena ematen. Igual, edade, gusto eta anitza bateri erantzun bat eman alizateko. Eta nik uste dut, etortzen den pertsona guztiak izango duela aukera gustoko duen talde bat entzuteko, entzuna alizateko. Beraz, oraindik sarrera erosi ez dutenei gonbiteare egiten diogu erosteko eta gozatzeko ere. Eta azken atortxu hau zeren izanen da gozatzeko aukera asko izanen ditugu hemen. Eta hurrengo astera begira ja, ezakik mezuren bat bidali nahi diozuen jendeari? Alde neurrian edo oso alenetara gerturatzeko, geratzen gara goizeko 9:00 eta arratsaldeko 4:00 kulturetxeetan, eta naiz eta, aipatu dugun bezala montaketa ongi dijoa eta ja bagoazela pixka aurrera egiten eta ja formatzen hasia den, lanak daude, azken momentuko lanak ere izanen ditugu, eta orduan tartetxoa baldin baduzue. Eta laguntzeko gogoak eta gozatzeko aukera ere, oso giro honean ibiltzen garela auzolanetan, esan bezala goizeko 9:00 edo arratsaldeko 4:00 etor daitezela kulturetxera, eta hoienek aipatu duen bezala, otorduak bermatzen dituzten lan talde derra dago, oso ongi sukaldatzen duena eta ederki zaintzen gaituztenak. Eta ja bukatzeko ez dakit, zer da espero duzuena edizio honetaz? Ahazte zina izango den zerbait. Gu biok atortxo gehi publiko bezala bizi izan genuen, gure txanda ere egin genuen, bakoitzak berea. Baina hori ahazte zina izan zen zerbait bezala gogoratzen dugu, eta uste dugu hau azken edizioa izan da, izango duela oraindik eta bereziagoa egingo duen zerbait, ez? Orduan, uste dugu ezin duela inor galdu, eta berriz ere animatzen dugu jendea. Bai, sarrera erosi eta jaialdia gozatzera eta baita ere bere txanda egitera. Hemen txanda batekin hasten zarenean ja, zara inoiz ateratzen. Betirako zara txandalari bat. Nerea hoian bazuei eskerrak eman, gurekin konektatzeko artetxo bat ateratzeagatik, eta ea zer moduz joaten den hurrengo asteko jaialdia, espero dugu oso ongi, eta zuei animo ere antolakuntza moduan egoteagatik. Ederki, da zuei eskerrak, tartetxoa eskaintzeagatik ezagutzera emateko ere hemen egiten ari garela. Zuei, mila esker, agor, ondo izan. Agor! Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain.
Gaur, osteguna, goizean giroa eguzkitsua izango da, eta arratsaldean pixkanaka hodeiak ugaritu egingo dira. Egunaren lehen zatiak eguraldia berdintsu jarraituko du. Oskarbi egongo da ia denean eta temperatura beroak jarraipena izango du. Hegoaldeko zenbait lekuetan zertxobait igo daiteke. Arratsaldeak aurrera egin ahala, mendebaldetik hasita hodeiak agertuko dira eta gauean lainotuta geratuko da. Batez ere Kantauri isurialdean, bertan egunaren amaieran, noizean behin sirimiria egin dezake. Iparraldeko haizean nagusituko da. Ostiralean temperatura jaitsi egingo da eta hodei dexente agertuko dira. Egunaren zati handi batean hodeiak izango dira nagusi, batez ere ipar partean. Bertan euri pixka bat egin dezake. Arratsalde gauean zaparrada trumoitsuak izan daitezke, bereziki ekialdeko zenbait lekuetan. Hegoaldean urdinguneak eta hodeiak ikusiko ditugu eta temperatura jaitsierren beroenak jarraipena izango du. Gainerakoan maximoak eta 22-24 gradu ingurukoak izango dira. Ipar-mendebaldeko haizea bizi ibiliko da eta tarteka traba egin dezake. Gaurkoz hau izan da dena, bihar ostiralean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mi esker zuen arretagatik, agur, bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.